Amets, gaur etxera itzuli zarenean, ikusi dozu armairu danak utxik dagozala. Ez dago inor, alde egin dau. Amets, gaur etxera itzuli zarenean, ikusi dozu armairu danak utxik dagozala. Ez dago inor, alde egin dau. Orain 15 urte hasi zen gure arteko abentura, lehendabiziko musutxoak ta lehen oeko kalentura. Lehen oparia pijamatxo bat hartu zenuen gustura, handik atzera bufanda batzuk neska ederren postura. Soineko txo bat ere manizun, ze diztira ze joskura, ta iritsi da 15. Uda berria ta uda, ta gaur gauean lehen bete zena, kolpe batean ustu da. Sartu zara nere larroxa, nun sartu zara krabelin, armarioak miatu ditut, ta oe azpiak berdin. Sofa atzetan begiratu dut, baina zu aurkitu ezin, betiko maite ninduzulani, ustez banekien jakin, baina itxura denez bart gauez, hemendik duzu aldegin, aitari sarri esaten nion ozen fin, elitekeela asko konfiatu, bilbotar neska batekin.
dut, nere agenda leunean, telefonoan markatu dut, nere dardara xumean. Hots egin dut ta iruditu zait, joduela urrunean, baina kolpetik bere ahotsa, taupada bat barrenean. Nun zaude maite galdetu diot, nun zabiltza aurrenean, ta erantzun dit ainere amets, umea zara umean, olako gauza gertatzen dira, inusiente egunean.